sei urteaz nik kontrolatzen hasi nintzen, gure inguru guztize, dana milizianoz beterik, baina milizianoan anarkistak, gero asturianuek, eta orduen abadi Elisatek martxan behar zeben, da ni hori bai, hori imaginoi badekot, eurek paisano jantzitxe, kusien ez ere dutz. Berrizko komenture, mercedarizan komenture, zer bihurre eguen. Zaurrek anarkista horre Elisan da sartzen ziren, nahan egitea ziren konfesionalizuetan, da nire gote imaginoa mape bai, han Elisan, ama Virginiari pintxau iotzi da, bigotie. Da imagineak inde eta bai, horrek egitzen ziren, sartute, zera mota, konfesionalistan sartute eta zera erropa jazten, lehelo izan egin ez. Da hori da hori, baina hau esan asko, ze horrek euken kuartela ero zedan, markezin hori, palazis hori hartu eben kuartetzen. Eta horre hori baina asko, niztak egitez, kompainiak ala horrekin dituz, asko duzien. Da orduen, gure emak ikusi banien, klaro, hane asuntu, guk eskain kizen, ez zer pasetan zanin gerraik ero, txikile ez tozko ez dara zaten. Da milizien dut eta bai, eta da, hane zerrape bai ebien, Elispan, are zakuek, ondartzako ariega zein zakuekin, hormak zertu ezan refugizio itxeko. Hori bai goratzen az. Baina areke egilisik, baina orduan amak hori, ja bieldu eskun handiko ara.